Kaixo Agurne, ze moduz? Ondo eta zuek, zer moduz Etxeberrian? Ondo, oso ondo, baina lanpetuta gabiltza. Traste zarrasko daude etxean eta ez dakit zer egin. Zein adibidez? Ohezar bat dago, polita, baina erdi izorratuta dago. Konpondu, eta gonbidatuen logelan jar dezakezu. Bai, eta etxe tresnak aurrekoek denak utzi dituzte. Zer egin dezakegu garbigailu zahar batekin? Hori funtzionatzen ez badu, eraman ezazu garbigunera, bestela emausera eraman dezakezue. Ados, ikusiko dut. Eta jangelako maila, zer egin dezaket jangelako mailarekin? Bertan utz dezakezu. Baina berria erosi dut. Zuk nahi duzu? Bai, gure etxeko apurtuta dago eta berria erosi behar dut. Ondo dago? Bai, oso ondo dago. Nahi baduzu, pasa zaitez gure etxetik eta ikusiko duzu. Eta arropak, armairu baten barruan arropa mordoa aurkitu dugu. Ondo begiratu eta gaizki daudenak bota itzazu. Besteak edukiontzi zurian sar ditzakezu, horiek aprobetxatu egiten dira eta. Gauzak bota aurretik ondo aztertu, eta aprobetxatzea posible bada, birzikla itzazu. Beno Agurne, gero hitz egingo dugu, orain lanean jarraituko dut. Ederto, egongo gara.